publikoa defendatzen jarraitu dugu. Eta borrokan ari gara, pentsioen genero arrakala ezabatzeko eta gutxieneko pentsio nahikoak lortzeko. Aurrepausoak eman ditugu bai, baina oraindik lortzeko helburuak ditugu. Pentsioak murriztu egiten dira, erretiratzeko adinak gora egiten du, eta gutxieneko pentsioak miseriazkoak izaten jarraitzen dute. EAeko eta Nafarroako 175 udalek gure eskaria babestu zuten. Elaren aldeko kanpainak arrakasta borobila izan zuen. 145.152 sinadura jaso genituen, baita sindikatu